Mendian bakarrik elkar agurtzen den mundu batean. Eta jende petral eta erretxina ugaritzen ari den honetan, Zure kamioak. iritsi da Euskal Herriak behar duen eroia. Super Jatorra! Bueno, zeinak eramango du botea? Nik ez behintzat, Kriston roioa da gau osoa honekin, Lase, nik eramango. Ze hartuko zuen? Begira, nik kalimotxo bat, baina larajatxorik gabe. Honek gin tonik bat pepinoarekin eta piperrale batzuekin. Horrek zurito bat gasakin, salobreina bat, mosto bat eta kriantza bat. Bera alaxe, eta ez kezkatu, ez du laguntzari behar, dena ekartzeko. Ole, ikusi duzu? Gauza desberdinak eskatu ditugu koskobilak ikutzeko eta ez da kexatu ere egin. Eta gainera ez du eskatu paperik eta boligraforik apuntatzeko. Nire eroia da. Bere superbelarri jatorrarekin, jendearen arazo guztiak entzungo ditu. Eta neskak esan zidan, hobe genuela lagun bezala geratu, eta ni zer esan jakin gabe geratu nintzen. Barkatu haze txapa ematen nahi zen, ez da? Iez kezkatu, txapeldun. Eta nahi baduk, itxegidak, lanaz ere suelto. Jode, eta orain metroraino oinez. 2 kilometro daude gutxienez. Lase, nik eramango. Eskerrik asko super jatorra. Geltokian utzita nahikoa. Ez da pentsatu ere, etxeraino eramango hautu, baita txindokin bizi baiz ere. Super Jatorra! Euskal heroi peto-petoa. Laster bere misiorik zailenari aurre egiteko zorian. Joseba Bermatxi barre eginaraztea. Tira, Joseba, animo, egin dezakek. Hauxe, barre eginarazteko modu bakarra.